Bueno, arrasti ondan hori, astera goaz astiro. Ondo etorriak Urretxindorra ikastolakoak. Ja, pandemia horretik ez ginala ikusten, tamalez gaur abusukoak ezin izan dira etorri, baina bueno, bagoaz berreskuratzen, ohituraz, urtean behin elkarri ikustea eta euskal dantza bultzatzea. Abusu Urretxindorra eta Begoñazpi ikastolaren artean. Gaur tamalez abusu ez dago, beraz Urretxindorrakoei ondo etorriak izan. Hasiko gara dantzakaz astiro, dantzariak goian daukaguz, gerizpetan, baina suabe bagoaz prestatzen. Lehenengo dantza agurra izango da, Urretxindorrako DBH-ko ikasleak, Begoñazpiko DBH eta lehen hezkuntzako 5. da 6. mailakoak. Hori izango da, lehenengo dantza eukiko duguna. Momentuz badagoz oraindik prestatzen, apur bat itxaron beharko dugu pixkat. Laster hasiko gara, Lehenengoa agurra izango da. Itxanogo duguz minutu pare bat, dantzaria preste egotea eta hasiko gara. Torri DBH-koak, agurra hastera, Urretxindorrako eta Begoñazpiko DBH-koak, eta lehen hezkuntza 5. da 6. mailakoak. Torri neska. Agurrerako prestatuko gara. Agurrerako zuzenen etorri mesedez. Venga, eta gero, agurra amaitu eta gero, dantzari dantzakoak preste, goian, hemen datoz. Agurra eskaintzera, Begoñazpi eta Urretxindorrako DBH-ko eta lehen hezkuntzako 5. da 6. mailako ikasleak. Kasu honetan, neska. Danok prest, agurra hasteko. Dantzari dantzakoak mesedez gero prest. Una sombrilla.
Pues mire, sí, da igual, pero no sé cuándo va a llegar, ¿eh? Que sí, tranquilo, tranquilo. A ver si me mires, da igual, ¿eh? No, pero bueno, cuando venga ya, si no, algo se pone por ahí.
Olagüeko eskudantza. Begoña Azpiko lehen hezkuntzako 2. eta 3. mailak prest. Olagüeko eskudantza ikusiko dugu. Da orain, eskudantza egingo dugu, Urretxindorreko LH bat 2 prest, Begoña Azpiko LH 2, 3 eta 4 baita, eskudantza.
oso ondo. Txulalai, dantzatuko dugu orain, eta aurre txindorrako 5 urtekoak bez hartu behar dira, bai. 5 urtekoak prest, txulalai egiteko. Gure txikitxo falta dira, 5 urtekoak. Orain, venga, prest, lekua dago da nantzeretan. Venga, txulalai. Oso ondo, Alberto. Gure 5 urteko dugu, Alberto indago. Oso ondo. San Petrike eta Zapatain dantza.
Zapatain dantza. Oso ondo. Danak irtetzeko prest. Urretxindorrako LH bita 3 izan ezik. Venga. Tirando para atrás de la cadera, entra para adelante, no había manera. Pitch danza. Sí, por eso te digo, ya sabes. Sí, pero hay que llevarle la sombra, Madre mía, qué calor. Vamos a la sombrita un poco más. Mucho calor, No, ya voy, sí. ¿Queréis peraguas? Ay, tan rápido. Sube, corazón. Ahí detrás de mí. Panaya, fondo.
Urretxindorrakoak polkapika, LH2, LH3, polkapika egiteragoz. Muy grande para ella. Que vale bien. Dale vuelta para Ondo. Polkapika, oso ondo. Aintzinapika. Toma, hija, agua. Me voy contigo a la sombra. Ay,
ondoren gorulariak dantza aurkeztuko duzkue Urretxindorrako LH345 eta Begoñazpiko LH456. Gorulariak. Gorulariak. Pues mira, tampoco... Pues muy bien, muy bien. Como tiene que ser. Urrengoan Domingillo da, Urretxindorra 4-5, Begoñazpi 5-6.
Domingillo, Urretxindorrako laugarren da bosgarren mailakoak, eta Begoñaspiko bosgarren da seigarren mailako ikasleak eskainita. Domingillo dantza. Sordin dantza izango da, Begoñaspikoak. Prest.
Goinazpiko sorgitxuok sorgidantza eskiniko duzkue, sorgin dantza. oso ondo. Orain, urtetzeko prest, LH laukoak gelditu, lantzeko jauteriak dantzatzeko. Bestiok prest urtetzeko. Lantzeko ihauteria. Zen naia, ez ginen inoz ikusten da hone.
Bueno, azkeneko dantza egiteragoaz, txapeloaz, Urretxindorrako LH irutik gora danok prest, Begoñazpiko guztiak prest, txapeloaz. Dantzak amaitzen direnean, dantzariok merinda daukazue prestan arkupetan, beraz txapeloaz amaitu eta gero, igol merinda hartzera gora mesedez. Bai, Urretxindorra ikastolari eskerrik asko etortzeagaitik, ikastolara eskerrik asko berdela etortzeagaitik, ea barriro dator urtean ikusten garean, da guraso guztioi baita be. Txapeloaz egitera goaz. Urretxindorrako LH irutik gora, Begoñazpiko guztiak, eta gurasoren bat animatzen badabe, txapeloaz dantzatzera. Bai, venga, bagoaz. Eta dantzanegaz amaituko dugu gaurko ekitaldia, txapeloaz. Gurasoak be gonbidatuta zagozi, Ea animatzen zarien dantza egiten, sartu zirkulora gugaz. Venga, prest! Pero nagusiena bai.
asko eta agur danari, ondo izan.